Ingeniaritza mekanikoko hirugarren mailako gure proiektua izan da zubi zabalgarri bat diseinatzea. Zubi bat, kamioi batean garraiatu alduzuna, eta ba, behar den lekuan jartzen duzu, montatzen duzu, eta automatikoki zabaldu behar da. Gero, bertan egiten da evakuazio operazioa edo behar dena, eta behin itxita edo zein lekutara eraman alduzu berriz. Proiektua urte osokoa denez, lehenengo sei hilabetean prototipoa diseinatu egin dugu, eta ere bai bigarren seiekoan egin duguna izan da errealitatera eraman, hau da, eskala erreal batera eramatea. Zubia automatikoki zabalgarria izan behar zenez, ba, agia baita diseinatzen aplikazio bat zubik mugimendu hori ekiteko eta guk mugikorretik bertatik mugimendu hori ekitea lortzeko. Asko ikasi dugu, zeren proiektu hau planteatu zutenean, ba, gure lehenengo aldia zen makina edo mekanismo bat diseinatzen, orduan hasieran ez genekien ezer. Zailtasun batzuk genitun baita, ba, adibidez, zubiaren pisua, zubia jasan behar zuen pisua, eta aurrekontu bat baita genukeen material hori lortzeko. Orduan, ba, ez da bakarrik arazo bat jartzi zutela, beste kondizio batzuk baita kontu neuki bardia. Orduan, ba, pizka bat zaila zen, baina gero espertuekin hitz egin da eta proiektua garatuta ba, gure zubiaren diseinuan evoluzio bat egon da eta diseinu bat lortu dugu funtzionatzen duena eta pisua jasango duena. Ba, niretzako pertsonalki proiektu hau aportatu dit ba, klasean ikasitakoa, hau da, teorian ikasitakoa praktikan jartzen. Azkenen zuk teorikoki deia dituzu, baina gero ezakizu nola aldian behain arten ez da erlazionau edo darun proiektukin hori oso ondo ikusten da. Self-learning kompetentzia bat garatzen duzu eta hori ba, enpresa batean uste dut baloratua izango dela zeren ikasketa modu hori errealagoa da.